Muntitxerin ospaturiko pistako Europako txapelketei amaiera eman diete. Bertan, eskualdeko 4 txirrindulari izan dira parte hartzen. Gipuzkoa Kajarural bide taldeko Eukene Larrarte eta Oriako Limusin taldeko Luismari Garikano, Unai Iribar eta Maia Mondarain. Orain, Eukene eta Luismari Italiatik zuzenean Suizara joan dira Aiglera. Bertan, Espainiako selekzioarekin munduko txapelketan hartuko dute parte iraupen frogetan. Bueno, poztasun handia izan zen, azkeneko momentun esan zigun mundialeta jongo ginala. Eta, horrek esan nahi du, Europeotan nahiko txukun ibili gehala eta mundialetako prestik uste gaitula, oso pozik eta gogokin. Esperientzia oso positiboa izan da, hasieran, beste nivela ikusita dago beste mundua da. Eta, hasieran ikuste ginen, pixka txiki denan aurren, baina, pixkanaka juminan ikasten daula eta nik uste mundial hauetako ritmo gehiago hartu dutela eta egia da herrialde gehiago daudela eta zailago izango gara. Baina, gogokin da aprobetxatza eta izutatzea. Mundial hauek aurreko azten nekauta aukatu genuen, eta azkenen proba asko korritzen ditun daula. Baina, gogo da azken bitartean, azte hau ondo pasako deu eta, aber dena ondo atatzen. Mundialeta ekarriko ziaten notizia oso pozik eta motibatu eta hartu nun, azkenen notizia egunero esatezti zuen zio zer da, zuk irabazi behazuna, eta azkenen juvenil mailan, juvenil batek disputatu ezakeen kompetizioan maksimoa, eta horretik oso motibatuta. Eta nola sentitzen zean mundialetako? Gogokin, motibatuta, baina hemen ikusita zer jende dagoen, mundu guztiko jende hobena oso zaila da gauza. Eta orduan, honea etortzea premioa danez, bere espresio eta ezer gabe, honea disfrutatzea eta ikastea etorri gazkenen, eta hemendik aurrera egiten guztia ongi etorria izango baina bestelare ez daukago ezer kontraan jartzeko, ze honean etortzea lortu dugu, eta bere lan eukidu hau lortzeak. Europeotan pentsatzen unaino bastante hobeto ibili geha. Lehenengo proba eskratxak horritu nun da argi neukan esprinetu lan nahi oiatu eta orduan beste karta atzu jolastu berri izan nituen da bastante gertu nintzen disputatzetik, ze nintzen alde inda eta buelta bat baino gutxiko faltan harrapatu ziaten. Eta gero hondiuna azkenen 6 proban generala eta regularra izan behazun proba da eta 8. postua lortu nun da oso guztua.